Eskarola non dago? Eskarola hor. Garaiko produktuekin errezeta errez bat iteko. Danak edo zein egiteko modukoa. Orduan, lehenengo aurkeztuko ditugu osagaiak. Bai? Tipula dakago hemen. Orain garaikoa daukagun eskarola ere, gaur goizian baratzetik hartua. Intxaurrak ere garaiko produktua eta endiriak. Eta, bueno, pero lagunduko dugu pasta fresko pixka batekin. Orduan, jungo gehala, pausoz-pauso errezeta egiten. Bai? Lehenengo tipulatxu ikitzen hasiko geha. Bai? Gure inbarkoa moztu bezala, ez? Igual gozamo gehiago batera ginitzakegu, ez? Da, igual hori. Intxaurrak ere krauskatu ingoitu. Hemen txedituzue. Eta endibiak ere garbitu eta aurkezpenerako prestatzen dugu. Hombre, igual hori bitartean musika pixkat eta... Nik hemen ikuskari lanak nahi dauka. Oso ondo, aitziber? Txilinda. Hemen nola sake handila dakau eta endibila asko garbitu behar da. Hau komeni dala ere, uretatik pasatzea, ez? Garraztasunak entzeko eta... Primeran doaz, intxaurren kreskaketa. Lana friena eta... Grabazioa, benetazko grabazioa. Hemen oso ondo, pero dena organikora botatzeko. Hori entxaladara botatxateko. Horrela, gero bete... Bueno, igual hobeta bete hemen. Gazta igual bildu, Beste bol bat ekarriko dira. Eta bol honetan. Bol honetan egingo dugu nahasketa. Tipula eta gaztaren. Intxaurren azalak ere organikora. Nahasketa ingo dugu. Ai, barkatu. Gaina sakatuko du batetik bestea. Oin dena prest daukagula, bueno, igual intxaur batzuk gehiago prestatuko ditugu. Betetzen hasi gaitezke igual endibia. Betetzen
platerraren aurkezpena ingo dut. Egin dugun nahasketarekin endibiak bete. Gutxi, bai. Uste dut plateraneko betetzen zen. Horren ametzi lagunduko diogu pizkat intxaurrekin. Txikit behin gehiago. Osea, osa, no, Eta horren intxaurrekin. Apaindu. Zen. Zitxera hona, intxaurrek. Dena. Asteazuko baserriko. Baserrikoak. Dena oserrikoa. Eskarolarekin pixkat. Hola, xe. Garaiko produktuekin. Hementxe daukagu gure errezeta. Honegin. De repente, ze ona. Ametz. Euskaraz jan nahi dugu. Honegin. Honegin.